Isilerazi nahi, egun sentiak aukera bera, zabaltzen bai diere nahi. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Segidan altxa denok. Bueno, berez ez da humorea egiteko gaie igual, baino etxe bizitza alokatzea ez da, hauntzen gauerdiko ez dule garaiotan. Galtzak betelan jartzen dizkiete askotan, etxea alokatu nahi duten horiei, etxe jabeek. Kasu askotan, kurrikuluma, ingresok eta gauza asko eskatzen hasi die etxe jabeek, maizterrak aukeratzeko garaien. Bada Ikerrek Zegamako etxea alokairun jarri du eta beste 5 dezue interesa. Eske handi edu bere etxek beraz. Bakoitzek arrazoitu beharko dezue zuek, norbea, zeatik aukeratu behar duen maizter eta ondoren Ikerrek, esaguk, komentzitzeun bakoitzak edo ez. Naizta zea amazi zurkiletik, ez dagoen hain gertuko, Iker aizure etxea detnik, hain begiko ta gustuko, ondon dezun laguna, garbila ta txukuna, dena daukat inpoluto, talasai egon zure etxian, mastinik ez dez sartuko. Talasai egon zure etxian, mastinik ez dez sartuko. Gure etxean beti egonda pastorale manda mastin, zu horreati ez preokupatu, arazoik ez da horrekin. Garbia eta txukuna, omen degu laguna, baina alare aldegin, sekulaen aizpiatzen eta lehenengo datorren agin. Sekulaen aizpiatzen eta lehenengo datorren agin. Lehenengoaz ez baina fidatu, zinezke bigarren gotik, txukuntasuna eta hitz ederrak darizkit nere ahotik. Naiz tipa bat apala ta oso eskuzabala, kontuak atera hortik. Ni Maialenek botan induen nire etxe propiotik. Ni Maialenek botan induen nire etxe propiotik. Gure alaia, ez dedetxean behalakoan sartuko, ta motiboa esango dizut, ta egingo zaizu gertuko.
Maialen txapelduna defenditzen deguna, zertarako eginuko, ta Lujan biok botatzen duna, zubeldiak ez du hartuko. Ta Lujan biok botatzen duna, zubeldiak ez du hartuko. Katedratika bersolaritzan, ta doktore ametxean, oso txukuna neure ertzetan, ta ibilkera xexean, ta Juan Carlos I irutitulu edo, 100.000 euro beltzean. Jakin edo zein ezin da bizi alkatearen etxean. Jakin edo zein ezin da bizi alkatearen etxean. Ta honi nola ezetza eman, nolako estuasuna, arte ederrak ikasi zitun etzan ibili zesuma. Bersotan da polbora, doktoretan doktora, zoaz hemendik laguna. Nomina baino luzeagoa, daukazu kurrikuluma. Nomina baino luzeagoa, daukazu kurrikuluma. Ni baino maizter oberik inun, topatuko aldek praktikan, edade hontanen aukasiko guateketan ikamikan. Ta hori gutxi balitz, garbi egingo dit hitz, ez dit ingreso faltikan. Bi aldiz egon hau residentzian, talautan poliklinikan. Bi aldiz egon hau residentzian, talautan poliklinikan. Hanka bat dauka erdi kojoa ta bestea erdi erren, ta telatuko itukin hori jaiokeratik zekarren. Zazpietan idazten ala omen da hasten, etxen sartuko aldet arren. Subentzion bat igual leongo da txona hau hartzearen. Subentzion bat igual leongo da atxona hau hartzearen. Udaltzaingotik bota ninduten, ai pistolak ez baleude, Ruperrek harrita kiebra egintzun, ostatuak ala fede. Gauez berriz semea dago erne-ernea, alde egitea mesede. Plakonagota konformatzen naiz, trasteroarekin ere,
plakonagota konformatzen naiz, trasteroarekin ere. Erdinegarrez esplikatu dit, semearen ibilera, begirazazu paretetara, hemen badago aukera. 10 basaurde buru, 6 bat basauntz inguru, denetik ala hobeda, hemen seguro egongo zerate, ongi etorri etxera. Hemen seguro egongo zerate, ongi etorri etxera. Bueno, eta saio amaiera ematen hasteko azken ofizioako Iker eta Alaia, altxa. Bikotea, zeate. Oantxe ja aurrak koeskortuta, haien bizitza egiten hasi berri die, eta ohartu zeate azken urtetan ez dezuela elkarrekin eoteko tarteik izan. Udara hontan, bapaten, elkarrekin bakarrik eoteko denboa, egun etorri elkarrekin, beste inor gabe, beste kezkai gabe, nobiotan bezala berrize, baino nobiotan ezautu zenutuen horrekin naldezu etopo guain. Hau da isiltasuna, zenolako marka, zeote darabilkizu, buruan bueltaka, gazte garaitan noski elkarri zelata, ordun astirik etzanta beharko aguanta, orain hastia sobreta gogoa falta. Orain hastia sobreta gogoa falta. Orduan egunero gendun San Valentin, Kupido gertu geneukan benepin, ta orain hemen gaude, ekin eta ekin, ez gara entretenitzen baina ez errekin, elkarri adarrak jartzen telebistarekin, elkarri adarrak jartzen telebistarekin. Telebistai begira, earra martxea, aspaldi hontan asko, oztu da etxea, matrimonio danetan, bai dago batxea, izketan hasi eta zemala letxea, tokitara joan da Kupidon fletxea, tokitara joan da Kupidon fletxea. Kupidori errua egotziaz jardun,
ta gu kulpa gutxio dugula demagun, harremana bihurtu zaigu soilik garun, fletxak berbideratu nahi dira baina bun, norabide guztiak zabaldu ditzagun, norabide guztiak zabaldu ditzagun. Hori egiteko behar da ohitura, bestelakoa bai da nik deten kultura, sofan jarri gerata nolako logura, bengagoa zen hemendik zertan egin duda, zabaligote dago lengo zineura, zabaligote dago lengo zineura. Pantalla ark edo zer zezakeen salba, gero ohera joan ta heldu goizalba, orain ohea zer da, asko jota malda, igual ezin liteke aldatua alda, maitatzen saiatzea, maitatzea alda, maitatzen saiatzea, maitatzea alda. Alkarri eman diogu ez dakitzen bat min, honegia ez dauka, lehenaina etekin, hauan zerki bat dala baote zenekin, etxeko sofan gaude biok alkarrekin, paitako hauntzek baino adarra hundigokin, paitako hauntzek baino adarra hundigokin. Elkarri naiz adarrak ipini tarteka, sortu diren lore ipini arreta, dibortzia gintezke taldatu oreka, edota partekatu behintzat hipoteka, alokairuak asko igo dira eta alokairuak asko igo dira eta. Andoni, sustrai, altxa. Aurreneko agurren ondoren zuek hasi zeate eta amaierako agurren aurretik puntutan libren. Jardun beharko gara pistolarik gabe, Zorionez hortara oituak bai gaude. nobiotan bezala zu ere altzaude. Zurekin konpontzeko goxotasua be. Bi hoiek bukatzea guk hasi deguna. Horri esaten zaio gaur kurrikuluma.
biok gai bera gendun polimaitasuna. Baina zurea ezaltzen poligaitasuna. Horrek segatik ginen lehen udaltzainak. Latzak jo genituen sustraikta egainak. Hortarako geneuzkan guk doai bikainak. Porraz astintzen ginun denen hankazainak. Zure bakarkakoa zeinen gai polita. Aletzen joan dena gutxika gutxika. Aurraren beldur oro usatu atita. Orain ere ez dago begiak itxita. Ta hori aitarentzat ez da gauza ona. Ez da hainbesterako izango gizona. Gurean garestia dago losakona. Zure besotan datza bere zoriona. Nik lehen pensatua det sustraize aizea. Akaso beharko zun balkoiko aizea. Hau zen txano gorritxun bersio luzea. Zuk nahi ote zendun ondo amaitzea. Zuk jarduten alzinen ipuin kontaketan. Baietz esango dizut gainera benetan. Ordu hortan ez altzeunden plazan bersoetan. Ez aurraren oean talo hartzen nun bertan. Kantariari nintzela edota kontari. Aurra lokartua arte ari beti ari. Aitak lo hartzen zuen ta umea adi. Ta total marroidenak pasatu amari. Ta horri delegatzea deituko zenion. Begira lagun uste honetxek zer dion. Txiste graziosoak ez dira beti on. Baina aurrari nahiko eskaini oinion. Batzutan presentzia ta bestetan falta. Biek egiten zuten zure baitan talka. Bueno, zure ipuina izan da xarmanta. Zuri sartu badizu logure galanta. Horretarako behintzat balio izan du. Alaiak zion lehen da etzen hain berandu. Amets eskasa zenik etzait begitan du. Aurra dezu santu bat ola loartzen badu. Bueno, nahikoa degu ipuin berritan. Zu ote zaudeia da zaharren irrikan. Azkure puntutxo bat daukat ja begitan. Beraz azken agurrak datozti egitan. Bueno, honetan txeba gaurko saiorako prestatu genuna, ondorenen goatu erromerie izango dezuela Izerrekin eta Alabierrekin. Eta guain, bueno, txalo bero bat, lehenik eta behin, Unai Mendizabal, Alaia Martin, Maialen Lujanbio, Iker Zubeldia, Andoni Egaña eta Sustrai Kolina.
Eta guain bai, txalo hauek entzun da gero, altxa seirok eta azkeneko agurre. Bueno, hausezan ez asik esan, ondo pasa ez degunik ez esan. Hemen salbu espenikan ez da, guztiontzako baitago festa haundi txikinak, arratoi txakurrak ta mastinak. Ondo bukatu ama Virginia. Mila esker entzule, finkota sustraitu, Xirimiriak inor ezote du blaitu, irriparrez da txaloz duzue epaitu, gerora gorde bedido zena bat aipu. Kasu kuriosoa gertatu da aitu, berandu hasi gara ta goizegi amaitu. Gure lana da deituta baino besten etxean sartzea. Itzen magia entzulegoa ari batean jartzea. Zizurkil gaurko zauxezen dena gustoa egon altzea. Eskertzen dugu zuen herrian gu etxekotzat hartzea. Gaur Felix gendun municipala, pistola eta makila, bersotarako aldamenean, pare-pareko kuadrilla. Suplente lanak ematearen, laguneri esker mila. Igual saioa ezan izango, uste bezin borobila. Urrengor arte eta Jesus Mari, lehen bailen senda da adila. Nola txuloak berezko diren, improvisatze saskitan, igual askotan ez dugu asmatu, segurasko bai askitan. Agur zizurkil, agurren zule, zuzera gure kapitan, zu hor bazaude kantatu edo, idazten degun guztitan, jaikileike bai zazpitan. Endaian ezagutu zintu dana fin-fin,
Zizurki lotu nahian Venezuelarekin. Duela hile batzuk joan zinen txeriokin. Zorionez bizitzen badakigu jakin. Otsoekin ez ezik falta direnekin.